Kaixo, Leire Gartzia naiz, Kimika Fisikoa Saileko irakaslea Zientzia eta Teknologia Fakultatean, eta jadanik sarean eskuragarri daukasun ikastaroa aurkeztera nator, esperimentazioa kimika fisikoan. Ikastaroa bultzatu dugun irakasleak honakoak gara. Alde batetik Jorge Bañuelos eta Leire Pérez irakasle agregatuak, Leire Ruiz eta Antonio Veloso irakaslea txikiak, Rebeka Sola ordezko irakaslea, eta ni neu, Leire Gartzia irakaslea txikia. Guztiak Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak gara, Zientzia eta Teknologia Fakultateko Kimika Fisikoa sailean. Ikastaroaren helburu nagusia, kimika fisikoaren oinarrizko jakintzak barneratzea da teknika esperimentalen erabileraren eskutik. Kurtsoan zehar, ikasleak hainbat gaitasun eskuratu ahal izango ditu. Alde batetik esperimentuak diseinatzeko, teknika kimikoak erabiltzeko, propietate fisiko-kimikoak nola neurtzen diren jakiteko, eta azkenik, datuak tratatzen jakiteko. Ikastaroa atal honetan ikusi dezakezuen bezala, hiru atal nagusitan banatzen da. Atal teorikoan, edukiaren oinarri teorikoa landuko dira. Horretarako, 7 gai proposatu dira. Gai bakoitzari, bi orduko ardunaldia eskainiko zaizkiolarik. Laborategiko praktikak, lehenbizi esperimentuen azalpen teorikoekin hasiko dira, eta jarraian, prozedura esperimentala garatuko da, azalpen teorikoak praktikan jarriz. Guztira, 8 praktika daude, eta bakoitzari 6 lan ordu eskainiko zaizkio gutxi gora bera. Azkenik, ikastaroaren barneratze maila balioztatzeko asmoz, test bidezko galdetegi bat proposatu da. Zeinetan gai bakoitzari buruzko zenbait galdera burutu beharko diren. Gutxi gora bera, galdetegia betetzeko denbora ordu betekoa dela estimatu da. Eta emaitzak ere eskuragarri izango dituzue zuzenketak egin ahal izateko. Irakasgai ikastaro hau, kimikako funtzetan oinarritzen da batez ere. Honen harira eta propietate makroskopikoen neurketetan oinarrituz, kimika fisikoaren barnean dauden hainbat jakintzarlo jorratu ahal izango dira. Termodinamika, sinetika, elektrokimika eta makromolekulak edo polimeroak. Lehenengo gaian, termodinamika kimikoa eta termokimika jorratuko dira. Horretarako, proposatutako esperimentua, errekuntza entalpien determinazioan oinarritu da. Ponpa kalorimetriko bat erabiliz. Helburu nagusia hemen, bi isomero ezberdinen formazio entalpia determinatzea izango da. Kasu honetan, azido fumarikoa eta azido maleikoa. Bigarren gaian, propietate molar partzialak landuko dira, eta horretarako, proposatutako esperimentua alkohol ur disoluzioen volumen molar partzialen determinazioa da. Praktika honen helburu nagusia, komposizio ezberdineko disoluzio bitarren nahaste volumena eta volumen molar partzialen determinazioan datza. Hirugarren gaian aldiz, faseen arteko orekari dago eskainita. Eta eduki teorikoak lantzeko bi esperimentu ezberdin proposatu dira. Alde batetik, lehenengoan likido vapore sistemaren fase diagrama landuko da, helburu nagusia, disoluzio bitarren likido vapore fase diagrama eraikitzea izanik. Bigarren esperimentuan aldiz, solido likido sistemaren fase diagramari eskainitakoan, helburuak guztiz nahaskorrak diren bi likidoek osaturiko sisteman solido likidorek aztertzea izango da. Laugarren gaiarekin jarraituz, hau oreka kimikoan oinarrituko da. Urrengo praktika esperimentalaren eskutik. Oreka konstantearen determinazioa temperatura ezberdinetan. Praktika honetan, disolbagaitza den gatz baten oreka konstantea determinatuko da, eta orekaren gainean temperaturak duen eragina ere ikertuko da, oso esanguratsua izanik. Bosgarren gaian, elektrokimika jorratuko da, eta horretarako, laborategiko praktikan, magnitude termodinamikoen determinazioa burutuko da. Sai honen helburua, oxidazio-reduzio reakzioaren entropia, Gibson energia askea eta entalpia determinatzea izango da. Guztiak magnitude termodinamiko krutzialak. Seigarren gaian, sinetika kimikoari eskainiko zaio arreta. Laborategian etilazetatuaren hidrolisi basikoaren sinetika aztertuko da, helburu nagusiak honakoak izanik. Alde batetik, elektrolito ahulen eta sendoen konduktibitatea aztertzea, eta bestetik, erreakzio kimiko baten sinetika jarraitzea konduktimetria erabiliz. Azken gaia, 7, makromolekulen ingurukoa izango da. Horretarako, polimeroen sintesia eta karakterizazioa burutuko da. Pisu molekularen determinazioa nola egin ikasiz. Praktika honen helburu nagusiak bi izango dira.
Alde batetik polimerizazio reakzio mota ezberdinak aztertzea, eta polimero baten batazbesteko pisu molekularra nola determinatzen jakitea, bukaerako taldeen analisiaren bidez. Ikastaroan proposatutako edukien ulermena bermatzeko, ona hemen gomendatutako oinarrizko bibliografia. Freeman editorialaren Experimental Physical Chemistry, McGraw-Hill editorialaren Experiments in Physical Chemistry, Saunders College-en Physical Chemistry, Methods, Techniques and Experiments, eta azkenik, Sintesis editorialaren Kurso Experimental en Kimika Fisika. Honetaz gain, antzeko esperimentuen inguruko informazioa aurkitu nahi baduzue, Chemical Education aldizkaria oso gomendagarria da. Beste barik, espero dugu proposatutako ikastaroa baliogarria izatea eta eskerrik asko zuen arretagatik. Edozein zalantza edo kuriositaterik izan ezean, ez izan dudarik ikastaroa garatu dugun edozein irakasletatko batekin harremanetan jartzeko. Eskerrik asko berriz ere.